gure proiektua modagaz erlazionatuta dago. Panel hau telak tela ezberdinak biltzen dauz eta gero programa bat espitzgen izeneko ba kontatzen da pizka bat tela bat tela guztien inguruan zertarako erabili eta ze jantzi fabrikatu izateko. Ondoren aplikazio bategaz diseinatzen duzu gura duzun konjunto eta holograman sartuta erreflejatuta ikusten da errealitatean ba zelan geratuko zen ikusteko. Adibidez, txano hau bufanda moduan dagoela jarrita, ba, bitela honek hasi eginda dago, eta hau ba, adibide bat da, eta gero ba, programak esa, lagundu dago esateko, ba, txanoa egiteko balio dagoela, edo jake bat, edo bufanda, edo dala dalako.